Eguneroko gauzak. Otorduen momentuan, bueno, bakoitza beretzetik baskaria edo janaria orokorrean ekarriko du. Zoritxarrez, ezin izango dugu hau elkarbanatu. Bestetik, jan baino lehen eta jan ostean eskuak ondo garbitu. Bai, ura eta xaboiarekin, bai gel hidroalkolikoarekin. Gainera, maskarilla be bai modu honean kendu, modu egokian. Hau da, ezin izango dugu kendu holan, ez. Teknika batekin. Gero, maskarilla hau sobre edo plastikozko poltsa batean sartu eta bakoitza berea gorde. Eta, bueno, jaten dugun bitartean pertsonen arteko distantzia mantendu, 2 metrotakoa izan behar dena. Lo egiterako momentuan, bueno, pues pertsona bakoitza bere kanpain dena individuala izan beharko du. Gero, literetan lo egiten badugu, litera bakoitzean pertsona bat, hau da, litera irukoa bada, bakarrik oe bat erabiliko dugu. Eta litera bikoa bada, oe bakarra be bai. Eta han lo eta gero, garbiketa sakona egin beharko dugu, aurreko diapositiban esan dudan materialarekin. Bai, lixiba edo beste desinfektante batekin. Oso ona izango litzateke, hasiera batetik, bai umei, bai gaztei, garbiketa horretan parte hartzaileak bihurtu. Zergatik, hauek, teknika hauek edo neurri hauek, haien egunerokoan ondo barneratzeko, eta hau etxean, bai etxean, bai udako aktibitate hauetan praktikatzeko. Gazte edo ume bat, sintomatologiarekin hasten bada, protokolo zehatz bat hasi beharko dugu. Hasteko ume edo gaztea aktibitatetik aterako dugu begiele batekin. Biok maskarilla eramango dugu. Eta gela edo leku itxi batean isolatuko ditugu. Momentu horretan begiralea osekidetzara deitu behar du, eta osakietzak protokolo bat aktibatuko du. Jarraian, familiari informatuko diogu gertatu den egoeraz, eta jarraian, han itxarongo dugu, zer osakietzak abisatuko digun arte, zer egin behar dugun. Informazio hau eta momentu hau nahiko delikatua denez, informazio guztia konfidentzialtasunez landuko dugu eta informazioa bakarrik pertsona koordinatzaileen artean landuko dugu eta positiboa izatekotan kasua protokolo bat aktibatuko da. Beti ere dudaren bat izatekotan bat bira deituko dugu gure kasua zein dena ondo azalduz eta haiek erantzun bat emango digute. Bueno, eskerrik asko, hau izan da guztia, espero dut azaldutako informazioa arina izatea eta ulergarria eta zuen udako aktibitateetan erabilgarria izatea. Eskerrik asko eta hau izan.